Gaurko platera udararako izango da. Gaur egingo dugu ensaladillas beteriko tomatea. Ensaladilla prestatuko dugu, hortarako daukagu hemen patata ja egosita, baita zenorilloa. Kolore bateko, daukagu lekak egosita. Eskaldatu eta pare bat minutu. Artoa. Alkaparrak. Pepinilloa txikituta. Aceitunak ere bota ditzakezue, nik gau ez ditut, aceitunzue bota. Zainzuri berdea, txikituta baita, gero punta hauek utziko ditugu berorako. Eta orain, nahastuko dugu, ondo. Eta falta zaiguna da, veganesa. Eta badego hemen, botako dugu gaz pixkat. Eta ondo nastuko dugu eta hemen izango dugu gure ensaladilla. Bueno, eta behin guazen tomatiak betetzea. Bueno, hemen dugu tomatia, orduan tapa moztuko dugu. Goiko partea, horaxe. Eta goiaretxo batekin geduko dugu, ustuko dugu barrokoa. Ondo ustuko dugu. Tomatea prez, betetzeko. Eta ikuguna hori da, platera aurkeztu. Eta ikuguna hori da, platera aurkeztea.